exagerada. ¡Callaos! Y dejadle que cuente lo que ha pasado. Bai, aquelar ere suak itzari dira. Dorangelen itzalpean. Bai, baina intza hori, bera, magiko zartzen badu, maitasunak egiten du bere lana. Y todo amor, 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 Pilar, Pilar, Begira, Piarrez, zurekin atsegin izatea ez du errain nahi zurekin maite mindutan nagola ez nasi gauzak. Ezin ninteke maite mindu, intza eta pozio magikoa gauza bera direla pentsatzen duen batekin. ¿Echado de maite mindu beraz? ¿De verdad que no estás enamorada? Beraz, egia da. Egiazko sorgina zaila, Graxena beren indartxoa. Eta herri guzietako kalten. Condado y señorío de Vizcaya con la provincia de Guipúzcoa y demás tierras de la montaña, a todos los vecinos y moradores. Hori, kasumazue gero, ez baituk nor nahiak, inkisizioaren izenean dudu. Santo oficio de la corta, hil edo bizi, izan edo ez izan, eta 6 egunen barne salatzeko, exkomuniopean. Repito, excomunión, u otras penas de menor calibre, como desyuntamiento de huesos, fracturas diversas, desmembramientos de miembros varios, retorcije de músculos. Por lo tanto, y no han renegado ni han jurado en su fe en el maligno. Por lo tanto, por mandato mío, Valle Alvarado, inquisidor del Santo Oficio, ordenamos que la saquen de las cárceles reales en sendias bestias de baste, con son de trompeta y voz de pregonero, que publique su delito. Y después... de noche y a escondidas. Inquisidore jaunak dio, gure bilkurak hortziral gauetan intentula, eta irean gaten gaila bilkura hoitara. Gatu, zerri, zaldi, eta...
jaunak dio deabruaren laguntzakin itxasoan galernak sortzeko gai da. Eta modu hortan, Donibaneko portura sartzen dien barkuak urteratzen ditugula. Ez zegoen bat degaizki zain, halako ahalmenak edukitzea. Galernak sortzeko bai, bagina, galernak estitzeko gai ere zain ginen. Eta hola, berasoko alabei dakiten guzia erakutsi nahian. Olio zopak ikilixan da urrup, edan edo klik, ikimilikiliklik. Inkisidore jaunak dio, deabruak urtzeko ipurdian musu ematen diogula. Ipurdian musu, ze zitzenkeri da hoi. Guk ez dugu alako ikitea. Edo minak eta tristurak usatzeko, edo amets goxoak izateko, edo lagunekin ongi pasatzeko. Thank you.